Kaixo denei ongi torriak bideo berri honetara. Gaurko bideoak bi arrazoi dauzka. Erlazionatuak daudenak elkarren artean. E, eta garrantzitsuena segurenik da manga berri bat argitaratu dutela euskeraz, kube hartz deitzen dana, e, tomomi usuik idatzi zuna. Hemen ikus dakezuen bezala. Eta kabe argitale, esa kabe kolekziaren barruan dago, vale? E, eh, publikatu du, eta kabe e, eh, kolekziaren barruan dago. Horrek zer esan nahi du? Gehiago datuzela. zela. Kolekzio bat dago, e, eh, kolekzio horretan e, eh, manga gehiago gongo dialako. Eta udale lengua. Ehm... Nera bentzakoa da, ehm ama sei urteko pertsonaia da protagonista, e, biojokuen munduan dagoen narritua, e, bueno, pues, e, protagonistari... E, takuto, deitzen da. Ez astu aztu, aztu ditzen zait, izena. Takuto ditzen da. Eta batxilerroko lehenengo mailan dago, vale? E, demo bat iristen zaio, eta azten da demoa probatzen. Demoa probatzen azten da, eta biojokoaren munduan murgiltzen da. Eta, bueno, bideojokoa sandbox bat da eta bertan hainbat aventura bizitzen ditu. Em, ikusten dezuenean pixka bat bideojokuzaleak bali mazete ikusten dezuenean pixka bat sonatuko izue zehozerren ze antza hartuko izue. Eta, bueno, em, ni oren naiz irakurtzen, ez da, ez dut bukatu eh, irakurtzaz, egia esan behar dut, e, ba, itula momentu batzuk, bueno, pues violencia relativa bat dagoena, ¿vale? Eh, ese eh telebistan, edo bideojokutan edo animetan ikusten ez dana, baina bueno, hori, eh, esaten dizuet, pues agian norbaiti kasualki ez bazaio gustatzen eh ba violentzia pues agian ez dakit. Bueno, piskat jakiterren, ¿vale? Baina hori, ez ezer bueno, beste, beste esparrutan ikusten ikusten dan narekin alderatuta, pues gauza nahiko normala. E, baina hori, ez dala, bost urteko umentzako agian ez da, bale? E, bo, neri gaur iritsi zait, eziten neziten mandenbora irakurtzeko, probablemente gaur bukatuko ez, baina nore indik eziten mandenbora bukatzeko, baina, zita bat nahi zuet proposatu. Eta, bueno, a, kontua da, e, mangau, Iker Albarez ekitzuli du, vale? Iker Albarez e, Japonian dago, Euskal Herritar bada, eta itzain dugu beraekin, eta esan du, e, bueno, pres dagola, igande honetan, arratxileko lauretan, e, nere Twitch kanalean, e, men ikus dezakezuena, vale? Ekin ta ekin. Nere Twitch kanalean, elkarrizketa bat egiteko. Orduan, ba, interesatzen balin bazaizue manga, interesatzen balin bazaizue itulpen gintza, interesatzen bazaizue Euskal Herritar batek, Japonen bizian Euskal Herritar batek kontatu dezakena edo kontatu nahi duna. E, gombiatzen zaituzte, arratxeldeko, oza, igandean arratxeldeko lauretan, pasatzera nire Twitch kanaletik, eta bertan egon gogea, bueno, mirai, e, dala emanga berrikoa, ni, naizela ni, eta, eta Iker Albarez e, manga honen itzultzaila, et, eta orduan, manga honen eta orduan, pues, e, irakurri ba manga guztia, galderak inaldizkio zuen mangari buruz, ez espoilatu meze, e, nik e, irakurriago eukiko eta orduan, pues, obeto hitz egin alizango mangari buruz, Eta pues hori, eh iruditzen zait, e, aukera bazten de interesgarria dela, gauza zer eh gauzagoa bai egiteko. Así que hacemos ateratzan,